Aspaldi juntzitzaigun uda eta hortikan ibiliko da latituden batian. Uda faltan, udatxo etorriko da saiora. Udatxoren argitasuna eta udatxoren koloreak hementxe gaur gure sukaldean. Kaixo lagunok, eguerdion, eta udane ongi etorri, zer moduz? Kaixo, ondo. Bakit udane juaristiziala, baino udatxo, nola dituko zaitugu? Bueno, udane hotzein, bai, nire izen ala bat. Bestia zer da, izen artistikoa. Olako de artistikoa. Dana balillo, ez da gaur artistikoa bezala etorri zea, Zuna ezun bezala hotzein, libre zea. Moldatuko, gea. Bueno, ikusiet eskutsi gainatzea dela etorri, eta eundoko kuadro politak ekarritu zula, Bueno, ekarri dezeo oso ikusteko, bai. Oso politak, zoriona benetan. Eta badaki kuadroz aparte muralak egititu zula kalen, ez da? Hori da, bai, bixe gustatzen zatxitekie, formato txikixen, da gero handire pasau, eta hor, kalin ustien ere hartia, eharra da bat. Ona. Bueno, zukalden zemuz moldatzezea. Bueno, intentatzen oso ibiltzi, baina nindanan ere eraikete, así que... Bueno, hor bakoitza perera, baina egiten bazu, gauza ona da, hori da, zehose bakizula. Gozo gintan zemuz moldatzezea, gozo gintan. Hor nahiko geizki, hor nahiko geizki. Ez tan ere zea fuertia, baina gaur ikixingo zurekin. Gaur ematezun errezeta hoetxea. Ingo deuna da, ikusiko zu arbilen opiltxo bat, tartatxo bat izango da, opila prestatuko deu, krema prestatuko deu, eta gero marmelada antzeko bat ingo deu. Eta aldi berian, zure bilbidea zautu. Ados? Zondo. Adi lagunak, saio goxua datorreta. Bueno, udane eta laguna, garatuko izuet errezetakin nundik noa ibiliko gehan zehazki, bale? Bueno, azteko eta behin hemen opea prestatu beleu. Opiltxua, izango gala gaurko pastelan oinarria, azpikua. Eta hoiteko ingo duguna da, gurina, azukrekin arrotu, gurina egon berdu pomada bezala. Behin arrotzen deunian pixkatxo bat, ingo duguna da, hartoirina hau eta garirina nastu, eta bertara bota, arrautza bota hostian, Lehendabizi gurina azukrekin, gero arrotuko deu, eta gero gurina. Nahaztuko deu, eta horre bai reposo pixka berri zateu, gero molden bere gorputza ukitzeko. Gero ingo deu, betegarria. Betetzeko ingo deu natila santzeko batzuk, baina arbi natila batzuk izango dira. Eta hoiteko ingo deuna da, hemen dakau esne gaina, dakau arbi zukua, eta ingo deuna da, berotzen jarri. Zerrekin jarriko deu berotzen? Lehendabizi nasketa ingo deu. Hemen dakau, irina, hartoirina, azukria, eta bertara botako ditugu, irugorringo eta arrautzosua. Eta esne pixkat utziko deu, oidana ondo nahaztu alizateko. Zeingo deu, behin irekiten hasten danian, botako deu dena nasketara, nasketa guztia nahaztuko deu, bertara bota, krema pastelera natilaz batzukiteko bezala, eta hoi presdakaunian jairekiten hasteanian, zutatik kanpo gurina botako diou, eta krematu ingo deu pixkat. Hoi ingo deuna da ontzian jarri, hemen dazkat ontzitsuak, hemen jarriko deu lehendabizi opiltxua, gero krema eta laberatu ingo ditugu. Hoi izangoa gaurko plateran oinarria, eta esan dizueten bezala, ingo deu marmelada bat, arbillana, eta kasu honetan ingo deuna da, azukria lapikuan karamelizatu, limoi pixka bota, arbilak erdibituta bota, pixkat marmelada antzeko batin, gero pastelatatzen denean, gainetik aberasteko. Ados? Bueno, itxura ona. Itxura ona. Bueno, masatxuakin jarriko zea? Moldatuko zea? A ver. Seguru bai. Zeuk esan, Hau pomada neon behar du. Biguña dao, baina barrukaldia guendikan daka pixkat gorra. Orduan, ingo deuna da, boltxoan jarriko deu, ni uste eta sartuko zaitela hor, eta ingo deuna da, pomada jartzeko 30 segundu mikrogunean sartu. Bale, hoxe ingo deu, eta hemen inbiar deu lana, taldi berian mingaina eman berdeu, Bate oire. Borrotxa eta mingaina, Bueno, sartuko deu, hau aterako deu, oso ondo. Hau listo, eta esan deuna. 30 segundu martxan jarri deu, eta ingo deuna da, beitu, hau zutzako, gero horrekin naztu behar dezula, emango izut barillatxo bat, eta ondoren arrautza. Hau da nahi irabetzezunian, gero emango izut urrengo osagaiak, bale? Hoi zure kontu, eta ni jungo naiz natilatxo hauek prestatzen.
Venga, ni uste hori, 30 segundu zeituan pasako ja, eta zeituan jarriko izu martxan. Hemen inbertena, beste... Hoi geho, Gero, oinez. Bestia zu kaso ikin, Ez lasai. Hemen ingo deuna da, lehen da bizi, hau, azukrekin. Beitu, pixkat bihundu da, ingo deuna da. Beitu, hau, a ber, pomadan da hon, beitu, guain bai daola pomadan. Ikustezu, hori, guaina azukre dana bota. Eta pixkat arrotu ingo deu. Dena naztuta honean, gero arrotza, ados? Bale. Bale, oso ondo. Bueno, eta udane, aldi berian esan deten bezala, mingaina eman behar diau, eta kontatu iguzu, bueno, kuadro egiteituzu eta muralak egiteitu. Dana margotzea da, baina desberdintasuna eukiko gure bai, ezta? Bai, klaro, oso diferenti da. Azkenin kuadro bat itezunin, lasaitasun intzaude zeure estudixun, da, formatura asko txikixo da, eta musiki jarri eta zeurera, eta lasai oteza. Muralan kasun, ja beste gauza batzu zartzei ez, azteko eta behin, tamainu, azkenin tamaino batea ematia irudi bat, bere zailtasune dauzke bat, Hori adibidez honi galdetu behar, mural bat itena izanean, zetezu, begiba markotuta, beraino jetxi eta... Bai, eske denbora zu nola... Neurriak oso garraruak izango, zurtzulu bat aguako inberdezu azkenian, ez da? Bai, eske zu ertatik ikustezu mantxa bat, eta gero inberdezu denbora zu natzea jun, berriz grua iso, berriz pinta, berriz baja, berriz egon. Grua, nolako handiak itituzu ba? Bai, bost pixokuk eta hola inizen ditut, bai. Ai, ama. Bai, iso inber horra gaina. Eta, ni pentsatzen dut, igual sentimetro bat, metro bat bilakatzezu, eta horrin behar dezu aurrena markatu, eta gero margotzen jun, edo jutezea esan dezun bezala aurretatzea une oro. Bai, hazi eran lehenko, proportzixu eta ondo enkajatzeko, ondo bota dena, bai, hoi dena bota. Bai, dena eta dana pixkat txuritu arte, oso ondo. Hori, proportzixu eta kalkulatzeko, teknika batzu daude ez, truko batzuk eta hola. Da, azkenin markatzen jutezea, gero pixket definitzen, da, definitzen eizeani, atzea juten berdezu, da pixket... Hola, aurre atzea, gora bera, hori esan dizuten azkenin... Gelditu gabe, aurre eta atzea. Bai. Eta zezean bihar nizun, adibidez, hombre, pentsatzen dut kuadro bat igual, aste beten, egun pare baten, o ez dakizen baden moden egitezun, bestia luzeago izango dia lanak bai, ez da? Igual arrebezka, askotan bai, porque... Detaile igual txikiago berdia, edo... Ez, mural azkenen pixket simplifika, inberrezen hola ondixo dan da hori, ez, pixket... Eta egote gaina denbora badauk, zu gruare ezin dezu hor, kriston denborali neuki, eta gero igualdixe bat, azkenin, muralakin normalin, hola, ondixe dinin da, pare bat azte, hola. Vale. Eta dana segidan, orduk sartu eta sartu. Eman eurra, eta grua eraman desatela askar, bestela gareztea jatzea horren, ez da? Vale. Bai, hori kontun hartzea. Gero, zerura bera nahibili berko zeate, ez da? Bai, joe, denbora zuen. Igual batzutan, nunbaiten barruan da, edo frontoi baten atzeko aldia, baino kanpondanian, ezetasuna, aizia, hor dana kudiatu inbiarkoa, bai, ez da? Bai, azkenin... Aula ez, Joseba, bai. Guain da, bildurak izado, ez da? Bai, pixketa dena, ez dakitela. Bai, azkenin egualdixo oso importanti da, kampunin berditutenin, orduan, bai, ontsi justu nabil, bastante mural dauzketetxeko pendiente, abendu itertin, claro, azkenin egualdix ere, lagundu inbiardu, ez da? Ondikene, ondo da egualdixe, eta aproetxain behar, da, osea. Eta gero eurisek aztetxunin da hotzak eta zea, ez da, egitea. Bai, hori da. Orduan zea, garajea eta formatu txikiko lanak egiaue. Ados, eta adibidez, zu kanpon ibiltzean materialak berdinak dia barruan pentsatzen ez ez da? Edo antzekuak dia? Ez, azkenin kanpoako... Bale, guain, oso ondo, guain inbezuna pixkat arrotu pixka, bale? Pixkat txuditu inbiardu, pixkat arrotu inbiardu honek. Bale. Pixka gabe, hola, eman pixkat, bai. Ikustezu postre asko ez detelainik, Bueno, lasai, oso ondo zoaz eta. Esan bentzun, materialak oso desberdinak dia barruan erabiltzen dia kanpoan, adibidez, Ez dia diferenti, bakarrik kanpokuk espezialak izateila, egualdixentzat. Ez, azkenin euskixek eta denborikin aja hoitetu kolorik, eta orduan komen izatea, hori pintura kalidadezkue, eta kanpoako balixo duna elegitzia, klaro. Azkenin nikor kuadrotan da batzutan fosforituk eta ibiltzetut, eta osek kanpun jartituz eta janik ituz kixek. Segituan jungu zaio fosforito hori, eta xarma galduko. Azieran, zea impactuen, baino gero. Vale. Brillo pixkatan alkoa emane bai ez da, kanpuan, no ez? Brillue, claro, bai.
Eta, bueno, hor ikusten den, ditezula kaleko artia izango bazan bezala. Muraletan antzeko zerbait iten dezu, o jorratzen dituzu gai desberdinak, edo... Bai, normalin nire inspirazioa beti kali zen da. Eta bai, kalin bilatzeta azken jendi movimentue, pertsonak asko irudikatzen jut. Gero askotan irudikatzetena da bat, igual lehengo argazkizarrak gaur egungukin naztute, eta hola ez, pixket denborin junetorri bezala ez, hola, zubi batzu, lehen aldiz eta orain aldixekin. Eta bai, da gero bezalde Euskal Herriko tematikire asko landu izen dut. Adibidez Getarin da hola, barrantzalik eta jaizen ditut paretatan. Mural asko indituzu? Mural gehiago indituzu kuadro baino, zer gehiago indituzu? Ez, nik uste kuadro gexo izango zila, baina muralaket desente bai. Bai, azkenin aztezea, eta nik uste mural bat egezunin bat ate asko irikitze itzula horrek. Jende gehiago ikustegu igual? Bai, porque azkenik kalin lagatzezu, eta ozeinek ikusi leike, eta ate zein dia direzen dituzu muralak, seguruna ikusi tugula kalien da ez genekila zu izan zehal, edo zuriak diala? Hemen Donostin, hor, urumean aldemenin, hor, Gladizenea parkin albunda, handi bat, 5 pisu dauzkena. Zea, Jesus, ascensora daukena, pasarela hori. Horre inun, lehen gurtin, gero, ez dakit, hemen Euskal Herrixen desente, Getarin adidez, 4 batoa dauzket, askoitin beste pare bat handi, eta gero atzerrixen hain ditut, batzuk. Atzerrian bai? Bai, Marruekoza junitzen baite, Alemanire ere bai. Bueno, inditu batzuko bai. Zin izan da, adibidez, indezuna hundilena. Beitu, hori ikusizu nola pizka txuritu ezela inda, ez da? Bai. Ezin hobe, guain ingozuna da, hau dena botako deu, eta guain mingainakin jungo zean astutzen dena, eta gero eskua pizka sartu behar badio, esartuko jo. Ni uste mingainakin moldatuko zela, Vale. Zin izan da indezuna hundilena, adibidez? Hundixena nik uste Donostiku izen dela. Donostikoa? Bai, Donostikua, bai. Zenbat bider zenbat da hori? Nolako tamaina daka? Ez daki, 5 pixu zeuzken. 5 pixu. Eta, esan berzut ni berti bastante dauket. Bai, eta nola kudeatzen dezu hori? Egin berda eta egin berda. Bai, Osea, jarri berzu eta bera betu gabe. Baita ibeira. Egixe da, altura batetik aurrera, ja jartzen nahi zula, nire gorputze hola, tipo, hola, tensa eta marguk hartzeakune, hola, bueno, esagerau da, nola reakzionatzen gorputzek. Baina, gero otxuitzea egixe zan da, Eta hor, adibes, 5 pixuko mural bat iteko, gaine askarrin bihar bazu, bakarrik etzea biliko, oze biltzezea. Normalez bai, mangerakin margotzen, edo... Ez, normalez bakarrik isotzen naiz, baina, egixe da, batzutan laguntzaile bat eukitzen, nire lehen guztut hortzal laguntza, eta aldizetea. Eta adibidez, hor jute zenien, hemen ez dakit beti brotxitak edo gauzako lat, zeiz biltzezu, gauza berdinat, baina dana hundilan, bortxa hundila, rodillo hundila, bestia, edo nola iten dezu? Zizu pentsau kristona hundixek biltzetu, holako bat, igual, brotxi, ezan nahi dut. Bueno, kuadrotan igual txikixauek zait jozu, baina, asko zaundixore ez die, eta gero rodilluke ibiltzetut, fonduk eta olaiteko bat ez, eta... Ondo. Bueno, zen musuaz horrekin. Beitu ni ustez eskua sartu biharko zula. Bai, eskua sartu, bildurri gabe, beraino, eta dena ingozu, dana irina jun arte dena ondo naztu. Vale, oso ondo. Gaina eraztu nik ez da kasu, ezin jo, Vale, haue, listo dakat. Itxoin behar deuna da hau irekiten hastia, eta irekiten da honian, gero naztuko ditut eta prestatuko deu. Baina lehen da bizikungo gea erreportai bat ikustea, ados? Vale, sondo. Bueno, eta zehazki jungo gea, lasko baino, ondo izia posatzen hor, ondo, ezin hobe, atea guen bihatzetan dakazuna peauta, eta ia listo daka. Eske bildurre zoi, naiz izaki. Oso ondo, hori doain komedia da, nola, gurina, biuina da hon, guain oso biuina, baina guain itxiko deu, gogortukoa, eta gero errexo ingo deu lana, lasai hon. Eta biztartian, esan duen bezala, erreportaira jungo gea, amatrien ingana, laska ondao, eta erakutziko dugu frutaketa nola kontserbatu. Zo aldakizu nola kontserbatu? Ba, ez, egiz esan da ez. Askotan egu jatituan gainean, da moskito asko dazkanian, gero ez dakiz egiten du. Baina, erakutziko dugu, amatriainek nola kontserbatu. Apa, Joseba, Jose Luis Amatriain naiz, eta, zuek platoan oparitutako amantalakin nator gaurkoan, eta, gaur nire fruta dendan, esango dizuet nola frutak kontserbatu eta truko txiko batzuk emango dizkizuet.
Bueno, frutadendo honek ia 20 urte baditu, aitaman negozioa zen, eta bueno, nera nahiak eta beste alde batera jozuten, eta nik gelditu nintzen negozioarekin, eta bueno, erikinun, nik 26 urte nituela, etortzen ginen onuntza Lazkaora azokara, eta bueno, salmentak ondo zijoazten azokan, eta bueno, animatu nintzen fruta denda jartzea. Bueno, gero denda aparte, azokak ere egiten ditugu, beste herri batzuetan, Bilabonan, Mutrikun, Hernanin, Loiolan, banaketak ere egiten ditugu, etxetan, tabernetan, ikastolatan. Gure eskaintza, fruta eta baraziak dira, beti temporadako produktuak, eta baita ere dauzkagu kontserbatxo batzuk, eta baita ere eztiak dauzkagu, 20 mota baino gehiago. Bueno, ezagutu duzu denda, eta orain emango izkizu eta aholkutxo batzuk, fruta pixkat etxean nola mantendu eta kontserbatzeko, bale? Bueno, gaurko kontseiluak dira, normalean etxen dauzkagun frutak heltzeko edo mantentzeko. Ikusten dezuten bezala, platanoek daude pixkat berdeak. Nola konserbatu etxean? Nahi bali badugu heltzea, horrela uzten ditugu, eta listo. Azkarrago nahi bali badugu horitzea, hartzen dugu paperezko poltsatxo bat adibidez, edo periodiko bat, eta barruan sartu, eta horitzeko horrela sukaldean utzi, eta pixkanaka horituko dira, gaina platanoa horitzen doan eran gas bat sortzen du, eta nol izena daukana, sagarra bezala, eta bera azkarrago helduko da. Eta nahi bali badugu gehiago mantendu, dagoen bezala, poltsa barruan, frigorifikoan gorde, eta egun gehiago mantenduko da. Gero, kibiak, etxeko kibiak beti gogorra daudela, eta ez direla heltzen, eta bueno, honena, sagar pare bat hartu, baina horiak daudenak, helduta daudenak. Behin helduta daudenean, sortzen dute etanol, platanoak bezala. Eta kibi tartean sartu, eta helduko dira. Jartzen badituzue kajatxo batean tapatuta edo barruko berotasun hori galtzen ez den toki batean, oraindik azkarrago helduko dira. Kakiak, hemen baserri askotan, kakiak daude. Baina, klaro, ezin dira jan, astringente direlako. Bi aukera daude, bat oso helduta jatea, edo beste bat astringentzia hori kentzea. Astringentzia hori kentzeko, gauzik errezena da, kubo batean, taparekin, edo ontzi tapadun batean, edo nahi duzun nolako toki batean, sartu kakiak, eta erdian, edalontzi bat, likore batekin. Ron, ginebra, nahi dezutena, alkoholun likor batekin. Eta tapatu. Eta 2 aste edo utzi, eta astringentzia hori jungo zaio. Baina ez di asko bigunduko. Eta gero, beste gauzatxo bat, aguakateak. Claro, eskenik erdiarekin nahikoa dut, eta beste erdia estropeatzen zait. Bueno, nik nire aholkua izango litzateke aguakatea hartu, eta hazia daukan partea gorde. Hau gastatu, bale? Eta hemen oliba olio pixko bat bota, behatzarekin, edo baitare limoi pixkat. Eta plastiko batekin bildu, pega inda, haizea kendu dadila, eta frigorifikon gorde. Eta horrela, denbora gehiago mantentzen da, bale? Eta gero, orain dela ja urte pasa, hasi ginean plastikozko poltsa txikiak kentzen, eta paperezko poltsakin ematen dugu fruta guztia. Eta, bezeroen iritziak oso ona dira, eta gehien bat, fruta ez dakit zergatik, baino asko zero hobeto mantentzen da. Joseba, nire aholkuak baliogarriak izatea espero dut, eta hemen gelditzen gara, Amadrin fruta dendan Lazkaon, eta hemen gaituzuen nahi duzuenerako. Hurrengo arte. Aupa, Jose Luis, artista utzaiz. Oroitzen hau, girekin horri minituanean, kotxe funeurrian eta beste kotxe kainero bat utzi zenian, eta han historia zabokado zen ibili nintzen, eta artista goatzen jan genula hor sandia baten barruan frutu pila, eta eskerrik asko eman dituken aholkoagatik, oso baliagarri etorriko zaizkiduta. Bezarka da hondi lagun. Gurian jarraituko dugu, esan duguna hemen niguain krema bukatu behar dut,
krema ingoet, eta hemen, geneukan bakizuet telebista magia iteula, eta guk geneukan ja ostuta. Ostu inda, garrantzitsua dela, ostutzia, gio lanian jarraitzeko. Vale. Inber dituguna da, behitu, gio jartzen dio bai papela. Zeratikan, bestela lehortzen jutea. Eta garrantzitsua da papela hau plastikoa jartzia, ez lehortzeko. Hemen, dana, luzatu berrian, gauza bat ingo dugu. Hau esek bete behar ditugu. Vale? Orduan. Zein ingo dugu? Pusketa batzuk hartuko ditugu, baina ez erraldoiak, baizik eta behitu horrela moztetugu, adibidez, eta hola oiesek jutezea luzatzen, bale? Bale. Eta erresago ingo dugu. Horrela hartzen duzu, pixkat horrela emate jau, irin pixka bota, azpin, pixka gainen, eta jungo zea behitu. Emate duzu, huelta bat, honea, beste bat, honea, beste bat honea, lau aldeta ematen dio, ekendu parete gauza guztik. Eta, buelta guztik ematen dionean, ez peatzeko, guk gozo gileak honek egiten dugu. Betu, holako bat hartzen dugu, azpitzi pasatzen dio, berriro, irin tanto botatzen dio, eta buelta emate jo, bale? Eta orduan berdin egitezu, bat honea, bestia honea, bestia area, eta ki, hola kasunean, hau nik ingoizut, gainuntzeko azuk ingoituzu. Bale, hola puskatzen bada ez da segretatzen. Beitu, hartuko deu, azpin papeltxoa jarri jo bakoitzai moztuta, geho erresago ateatzeko. Ingo deuna da, azpin jarri, geho. Arrapatzen detago, holaxe, xeak, eta gehiten dut barroan jarri. Bale, hola dakatenian, iten diotena da, barroa eman. Barroa emate jot, dana, bale, eta guain, bazterra zanpatzen ditugu, beitu. Biatzakin, taka. Eta bazter guzti, zanpatuta azkaunian, hartzen dugu hau, barrotik kanpoan, eta molde indadakau. Bale? Txukun. Bale, txukun. Zure txukun ningozu. Ikusiko du nik kuadro nola margotzeten. Bueno, hau, zure kontu, hemen dazkazu beste bi prestatzeko, eta nire esan deten bezala kremakin jungo naiz, bale? Venga, heldu horrei, eta konta iguzu, zuk adibidez, murala handi bat itezunean, edo horietako bat itezunean, burutik etortzen zaizu, marrasten dezu bertan, edo argazki baten tikartzen zu erreferentzia, nola ekudeatzen dezu hori? O danetik pixkat ditezu? Bai, ez ni beti argazkixetatik egeta, azkenen idei. Bai, izen leike igual, 3 argazki montaute, alkarrekin, nik hor zeagat estena bat inde, o argazki bakarra, hola, eta, bueno, argazkixek azkenin, neuka atatzen jut viajetan da, hola. Osa, zure argazkik dira, hoi bai. Bai, nire argazkixek izate. Bueno, gero hor, batzutan, argazki zarrak eta berditutenin, azkenin internetetik eta liburutatik da, bai, hartzen ditela, ez, aspaldikuk eta hola berditutenin. Bale, eta orduan, kuadrok dituzunean, beti zure argazki izaten dira, zure historik izaten dira, Normalez bai, azkenin, baitean ikustet artista batek hori eukin berdula, ez? Askatasun hori bere gauzek bilau, eta... Adiez, mural bat eskatzeizunean, eskatzeizu zerbait nahi dutelain, edo esateizu etorretasuna esuna bota hemen. Ba, danetik dago, ez? Batzutan esateizu, gu nahi tematika holandu, izetie, ez da argazki zarronekin, baina askatasun ikutu batekin, bestela zukin, bestela bialdu beste batekin, hor da hor jartzeko, ez da kalkamunia bat diteko. Bai, hori da. Zure nortasuna ematia pixat, ez da? Bai, hori importanti da azkenin. Jo, zure askatasun hori eta nortasuna emateko, derri hor lagardizue pixken libre ere. Dudi gabe. Bueno, hau, ikusezue, irekin du pixkat, ingoetena da, txorrota bota bertara, bale, oso ondo, eta guain, bertan daun guztian astu, eta hola ingoitu horko azukrek arrautzak eta dana ondo harrapatuko, eta guain, bertara botako dugu bueltan, mingainakin launduz, dena ondo aprobetxatzeko. Horrelaxe. Venga, dena barroa, eta guain, irekiten du nian, traka, bagoaz, horreztak izai zaiten pitatzen zuz, edalako labian, ez, ni uste labia pitatzen daula, ja berotasunea iritsi dala, lasai, ez da kuidoikan. A ber, honen hola ertetzen. A ber, bota. Bale, pixkat, ikusizu nola airian utzi behar hauek ez zanpaltzeko, bale? Eta hola bera iritsi behar du. Bale. Mazula zaiza, zulotxoa gelditzen masa puxeta tartezu eta gero jarri. Bale. Hoi merezuna sartu eta barroa jun, beraino juteko. Bale. Bale? Alde guztietan pixke guztinekin bezala da, Hoi da. Bueno, egia esan ni betu, nik usten dut oso gintzan beti eskua eukiet, ni txikitan beti artezaleak junten nintzen, da txikitatikan beti bustinein izan dut. Bai? Bai. Eta egiten ditun hori, hautzen zilak, etxiak, gauza, hori, amazion kontenta ematen ditun gauza guztiakin.
Jo, ze ondo. Kiston Kristu, adan hautzez betetan bastarri. Bai, baina, bueno. Gaina iruan nahi jute gina imaginatu zaite. Eara, baina ze polita dan, da ze polita dan, mazak ibiltzia hor, ez que justo ni lehenko urtino aurrekun hasi nintzen, zeramika, bai, eta netza terapia da. Ez que polita da, zeramika, bai. Oso polita da, bai. Nire zeramika geho, azken aldini historia zabokado zegen, beti izkein beste gauza ezagutu ditut, izan detelare bai, eta ze polita da, eta geho margotu eta tinte berezik eman, eta gero, hola, zeo bota, eta tan amarrak ateatzen dira, burbuilako, bai, beti sorpresa da azkenin, ez, emate jozu... Labea sartu eta berzeateakoan, eh? Berzeateakoan, ogilakin bezala, aber nola arrotuko gana. Bai, interesanti da, bai. Oso onda, hori zera, horren emaldia indezuna? Bai, ikustezu. Eskuak azula. Justu, esan dizu, postretan da, ez ditut postre asko etxenen nik etxine. Ama geixo da postretako. Gugre etxen fruta eta jogurra jate dugu, postre. Gero, egun berezitan, bai ospakizunetan, da orduan bai pastelen bat, eta bestela... Fruta eta jogurra, une oro. Bueno, hori derra. Bai. Eta udane, zuk arte derrakintzen nuen, ezta? Bai. Eta zergatik hautetu zen nuen pintura? Jo, betu, hasiera baten hor arte derrak elegitzen zuen, asignatura dana dauzketzu. Danetik pronun pixket. Dane pinturie, asko gustau ziten. Da hasiera baten, diseño grafiko elegionun hortik juti, betire izatea mitiko arte derrakin esatizuna, gero laneako ze, eta oso zai eukiko zuta horratik aukera honun. Baina kontura honitzen azkenin pintura gustatzen zitela, eta gero ja pinturati zei honun, da azkenin... Eta hori behar da, nik hemen jendia izatea, azkenian aukera daudela, bizitza hontan aukerak lortzen dira, baleko alin basea eta buru larrioten basea eta goguak egiten bada, aukerak beti ateatzen dira. Bai, nik uste guztoku elegitzen mazu, beti ertengo blazo, eta behintzat, hasieran gustatzen zaizuna ikasi. Gio, ez bada ateatzen, beti aukera ukusiko zu gauza gehiago iteko. Baina ez dakizuna o gustatzen zaizuna ez bazu iten, beti arantza hori hor barruan geldituko da, ez da? Hori tristida, ez? Bai, ikusi zuen krema jarra indegu, hau ja zutatik atea da. Bueno, kristona. Jarra krema, eta guainik ontzionik betetzen duen. Bai. Eta hemen izan detena behitu, hemen zutatik ateatelako lagadu irekitia, baina hemen ja izan hau, hola, behitu nola daun hemen bazterrontan, blot. Hor da, ja, irinak eta ja lana indutela, orduan ja loitu dala, eta ez badazuk aldatzen ondo, irin zaporek eukitzitu. Gomen izatea, pixkat ondo lan egitea, Behitu nastu, eta ja prestatuko ditugu labea sartzeko. Bale, bagoaz, txerek itxarraka. Ingotena hausi hartu, hemen jarri, ontzitxo hau egartu, eta hola dijoa, gordinikan bete, eta barroa. Vale, hau listo. Vale, josa, hemen faltazatzea bat, papel horio. Ba, igual hemen bihungo zian. Seguru. Vale, betu, gauza tingo da, hau tradizionalki itea, ez bakazue papela, emate zaio azpin kurina, betu, bildurri gabe, horrela xe, pasterren egola eman, hau hola iten genuen gu geno, izekok nahi hola erakutsi zingio papelak eta nobeda diaketorri zian, da lanan ekentzeu. Eta gero itean da hemen irina bota, eta ja, golpeka emate jozu, eta orduan molde gelditze zaigu, irina eta gurinakin untatuta. Vale, eta orduan bertan jarri. Vale, listo. Eta ingoitutena da, bi hauek bete. Opa, eta zuk gaina horrutzi ezula, eta niguain mantekila hartutela eskuakin, eunen faltazitzaiten mantekila botatzia. Eskerrak horrutzi ezun papela. Bueno. Bestela nio mantekila botako ne. Ai, ama. Beitu, eta guain gaina gurina gota jotenian finago gelditu da, eta krematu. Ondo, Joseba, eskerrik asko duane, eskerrik asko. Beitu, neratik izen da orduan, Bueno, eta teknika. Teknikak kuadro egiteko garaian, hasieran hasi zinetik anoainarea evoluzio bate onda? Edo... Bai, nik uste baiet. Teknikoki, oin gara hauetan asko ibiltzetena da pinturan naho zentraute eta akriliko ibiltzet. Gexen bat. Baina urte askotan ibili zen dut, teknika nazketi asko nire kuadrotan da. Nik uste horretik karakteristika ondixi izen dela hori nire artelanetan. Hasiera baten ibiltzen nun pinturie baina pinturien nahazten nun argazkisekin batea.
Hau da, pegatzen itun kolikin da argazki puzketak eta hola, eta gero pinturikin baten azten nun da. Teknika mixto bat zan, bai, hori da. Transferra ibiltzen nun asko, transferra da, bueno, argazkixe erabatea sartzeko, oza, erabat, zango dugu. Oza, kolaxa bezala, baina beste teknika bat. Ados. Bai. Eta oin gexo, hori pinturan zentrauten hau. Eta adibidez mural baten eta iten desunean ere bai, kolaxaketare bai iten dituzu? Bai, egin izan ditu baino... Da nundik ateatzen dituzuan, pegatin handiko, hain revista handik edo. Impresori bilidet, bai, da impresoren azkenin, pusketak atatzet, eta da gero juten naiz puzle bat bezala ite. Baina hori gexo ibiltzen nun leno. Eta barruko muraletan bat, tabernatan da, etxetan da ere asko egin izan ditut muralak. Eta gexo hor, papelata hor sartu izan dut, porque kanpun da alaga berdituten muraletan, eta gaur egunain modan daun grafitik eta historia dugu zer ikusi baka muralakin, o muralan arte hori... Ez dakit, zu kontatuko zu, ez dakit zer ikustezun. Ez, bueno, azkenin diferenti da, beste arte bada, ez da? Grafitixe da, bueno, espraxekin da, bueno, gero hor da, firma eta jotzeu gexo, ez? Eta bestie da muralismo, azkenin bi gauze die, eta bixe polite die, azkenin, ez? Ez azkenean ez dakigun batego, azkenean ikustegu, paez badan margotuta, ni ez dakit azkenean murala dan o grafitia dan. Bai, bueno, grafitixe gexo da hori letrata eta espraxekin ekean kontu hori. Ados. Bueno, hemen ikusi ezue, eharra prestatu dugu, sartuko dugu, 3. gontan ebai generua, eta hau, ez daka beste truko ikan, labian sartu, labian amaituko dia iten, eta ingo deuna da ondoren, marmela falta zaigoitia, eta gero hemen egin jasotzen, pusketa horiek, hoi geho berrera bilialda, pusketa horiek bastarra horiek eta gehatzen zaizkigunak, berriro bildu, papelan jarri, ozgailuan sartu, edo hemendikan hilabete baten nahi dago erabilik, kongelailuan sartu. Izozgailuan sartu, eta atea hemendik hilabetea egun balenu ozgailuan, eta gero erabiltzeko ezin hobe. Bale. Osondo. Eta gaietak iteko ere bai, hau lusatu eta gaietak iteko ezin hobia. Bueno, eta esan bezala, hau sartuko dugu labian, eta beste reportai bat ikustea jungo. Osondo. Bueno, eta hau, esan bezala, martxan dakau. Hemen txemango jo playei, eta... janari exotikoa gustatzen zaizkizu. Bai. Leno ez nun bate jaten, da oin berriz pratzi asko gustatzat. Bai, ikusiko zu. Durangon da oleku bat, gauza goxo giteituna, eta exotikoak nola ez. Guazen ikustea. Kaixo guztioi, Ekaitz eta Laure gara, Durangon gauz landako usuan eta gure eramateko janari denda, basa erakutsi nahi dutzuegu gaurkoan. Basa hau da honetan zabaldu genuen, kontsumitzaile moduan faltan botatzen genuelako Durango moduko herri handi baten etxera eramateko edo kalien jateko aukera osasuntzu eta gozo gehiago eukitea. Orduan Ekaitze sukaldaria zenez, geuk zabaltzea erabaki gendun. Herrialde ezberdinetako da bertako platera prestatzen dugu gertuko kalitatezko produktuekin. Dagunero sukaldatzen dugu dena geure sukaldean. Sukaldea dendara zabali daukagu, gustatzen zaigolako gure bezeroekin hartu emon eukitea, ezagutzea euren gustuak, eta eurek ikusi dezaten bai, zelan dena bertan prestatzen dugun mimo handiz. Bertan prestatzen ditugun platerez aparte, inguruko produktuak eta ekologikoak aurkezten ditugu bazan, jendeak aukera euki dezan beste herri batzuetako edo inguruko produktuak erosteko. Plater guztiak dauz eramateko prest, gure vitrineran aurkezten ditugu ontzi jasangarrietan eta berziklagarrietan, dana dago refrigeratuta eta bakoitzak etxean berotzeko edo kalien jateko aukera emoten dugu. Momentuz hasi berri gaudenez, plater soltean karta bat daukagu eta apurka-apurka joango gara gure aukera zabaltzen da momentuan egindako platerak ere eskaintzen. Bueno, ezagutu dozu ezertaz doien basa, orain Ekaitzegaz joango gara gaurko errezeta prestatzera. Gaurkoan pataia prestatuko dugu langostinoekin. Horretarako, hemen diko guz osagaiak. Errezetarekin hasteko, lehenik eta behin otarnizka zurituko dugu. Errezeta hau Tailandiatik dator, da egiten da modu askotan. Normalen erabiltzen diez arroz asko tailarinak, da tamaino diferentetakoak. Guk erabiltzen dugu 3 cm tailarinak. Nik Leioako ostalaritza eskolan ikasi dut, eta gero bidaian bitartez eta leku guztietako gauzak probetie. Da horregaitik egiten dugu bertan egiten dugun janaria da, Durangoko jendeak aukera aukitie
adibidez Asia, Mexiko edo beste herrialde batzutako platera probetxeko aukera aukitie. Lan honetatik gehienetariko gustatzen daztena, sukaldatxeaz aparte, da jendearekin hartuen naman aukitie dendara atozenien, zen bertan ikusten dutaz danak, eta jendeak aldoztez ideiak, eta bakoitza bere gustuen arabera, adibidez plater berriak atera aldiez, edo beste aukera batzuk eman. Otarenskak salteatuko doguz. Dekoguz aukera veganoak, bai vegetarianoak, eta gluten barikoak bebai. Gure plater vegetariano edo veganoetako batzuk, diez garbantxoak kurriagaz da arrozarekin, barazki roituak arroz fideoekin, salmorejoa eta adibidez gresiaren salada. Botako tofua, kolore pixkat hartzeko, gero barazkiak salteatzeko erabiliko dugu otarrenska gure egindako olio bat. Eta dana kolorea pixkat dekonien arrautz batako dugu gukera. Guretzako produktuak oso garrantzitsua diez, horregatik normalen erabiltzen dugu zen produktua diez, bertakoak ingurukoak eta urtaro bakoitzan dauzen produktuak. Bideoa botako dugu gainera, pixka salteatuko dugu. Badaukagu ja pataia prestatuta, orain enplata bengo dugu. Normalien enplatetan dugu kartoizko taperretan, gaurkoan platerien erakutsiko dutxu. Enplatatzeko orduan erabiliko dugu sojasko brote batzuk, kakahuete pikatua, zilantroa, lima eta txile pixkat bukatzeko. Joseba, mendeko zue gaur gure gaurko proposamena, pataia, enplatauta eta ontzi jasangarrietan etzera eramateko prest, guk saltzen dugun moduan, eta animaten zaituzte gudan hori Durangora etortzeko gure eramateko janari den da basa ezagutzera. Eskerrik asko, agur! Aupa Lorena eta aupa Ekaitz, egia zain, hainbeste jenda gaur egune, beti alde batea, beti bestia, muralak iten teiatuan, gero getxita olako zerbaitoki, askotan ondo tortzen dira. Eskerrik asko, 6 itxure indezuen plater horrek, eta jarraitu gola gauza goxo egiten, exotikuak eta danetikan launtza berdunantzako. Bezarka da hondi bat, eta gu gurean jarraituko dugu. Hemen ateitugu pasteltxuak, 6 itxura, telebista magia iteula, eta tak, labe honek magia asko iteu. Eta hemen jarraituko deuna da iten, inbiar dugu marmelada prestatu. Eta marmelada prestatzeko hemen jarrikotena da azukria, limoi pixkatekin, eta junbertze hauek erdibitzen. Erdibitu, geho bertara botatzeko. Nima goiotena da honei txitsa pixkat, bat, bi, eta iru, eta ingotena da azukria gota eta limoian zukua, eta birrindura pixkatea gotako jo, dana batea. Bago aztxergi txarraka. Hau, listo. Eta gero, hemen ingo deuna da, behitu, hartu dugu, orean pusketa bat, eta esan dugu, lan gutxiak hau, lase, baueke bai botakoitu gonean, hola inda, eta ingo dugu, kranbel bat bezala, gaieta prejituta. Kuseko zuez, ideia eharra da, bakio gainetiko la pixkat dotore jartzeko. Hola botako hemen, eta listo. Adibili bergea azukrekin, azukre erretzen astean ian, moitzen hasi berga, bestela leku baten astea erretzen, eta gainuntzeko gandikan behotu gabe eta bestia erreta. Adibili bergea. Eta konta iguzu, margotzen hasi baino lehenoko prozesua luzia izate alda. O batzuk ja zuzenian hasi aldezu margotzen. Bai, batipat zeakin, ideak egin berret jozunin muralantzako eta hola. Luzizetea, porque azkenean ez dakizu noiz etorreko zatzun inspirazioa, da hor ordu mordu ejuteia. Ez da, azte nahiz, da ja bukau itet, ez? Segun eguna, segu igualetzea guztua gelditzen. Bai, hori da. Igual ustezu bukatu zula urrengo gunea ikusi, eta ai, ama, hori gertatze alda ere. Bai, ez jardun inberdezu, ordu pile bazartu, eta ertetzeunin, orduan ja, idei irakutzi, elegiu, eta gero ja materiala eta preparau, eta ja martxan aztia, baina nik uste gexenak kostatzen zatena hori dala, idei bilatzia eta hor jutean denboria. Ona, eta ze sentitzen dezu hor zaudenian, hor lanian, buru belarri, ez dakit zure burua guztiz hortan dago, o guztiz beste planeta batea jute zaizu eta hori nahi gabe jarraitze zuiten, edo? Hor zaudenin mural baten adibidez, hor txeuk errezu burue, betira jute zaitxe, gaina ni bakarrik lana eke horrek, azkenin hori dauke, buru denborazun zaude, ez gauzekin, bai. Baina adibidez, hor matxui-txuia nian da hor zaudenean hor matxuian aurrean, nondik hasi berdenik hemen? Bai, hori pasatzea. Batzutan en blanko gelditzea, da beste batzutan berriz, idea mordu hola martxan orduan, esan diz, depende baitea. Obia, gehitxo eukitzia, gutxitxo eukitzia, ez da xebela gerau,
Hobeto asko kitzi, Hobeto soberan eukitzea, hoi beti. Ondo. Bueno, eta kuadro guztietatikan edo muraletatik, bueno, esan kuadro berezina eta mural berezina. Zein izango zean zuretzako? Jo, Joseba, zaie jartzeizu, Berezia bakarra esateko bizkozea da. A ber, nik eixe da, dana pasixukin eke jutela, eta orduan dana berezixe dineretzat, Bakoitza beria da, ez da? Bai, eta bakoitze bere historixe dauke, eta, jo, ez dakit bizipen asko, eta hori dana. Igual muraletan elegiuko non, askotin dao... Etxea ematen eixea dana. Etxea ematea, bai. Hor rotondan da, gaina hori da ondixe zan, horrek 4 piso zauzken. Eta bai, einun, igual tematika aldetik baite, nahi nixon emakumiei omenaldi xein, eta bateze, hori askotin asko landudan 22 izen da, abarketak ekie. Vale. Eta hori, tematika hori... Orduan getaian arrantzalian atintzen duen bezala, nintzen duen... Bai, hori zoze askotiko izen bertzun, da tematika hori gustatzen ziten, ez? Da justu hitz bat jarri nixon hor gainen erreportzaketan, ez dakitak izu zer dan. Zeintzuk? Erreportzaketan, Erreportzak, ez? Bueno, azkenik gizonak egezun, zueli egezun abarketina, eta gero emagumik josi egezun hori ez da horri otzetxezako askotin, erreportzaketia. Vale. Eta orduan, bueno, hartu nu pixket, garai bateko 2 emakume jarri nituen, abarketak josten, bueno, erreportzaketan, eta gero gaur egungo neska baten silueti bat, eta orduan pixket iragana eta orainaldixen arteko joku bat bezala. Eta hori zatean zenun, feri batetik, o zuk ateatako argazkitatik, edo ja bildumetatiko liburutatik? Bai, da hor liburu bat justu argazki zarrana eta hola, oso politia, eta handik atanun, hasitako 2 emakumezin, da gaina, de hecho, gero, nik ez nakixen zeintzin emakume hasek, da gero bere familikuk eta etorri zisten, da, bueno. Eskerrak ematen, eta... Bai, hori da, sorpresa. Ona. Hori pasatzea batzutan. Bueno, hau ikusti zuen, alde batetik tostatu ditu, batzuk ematen nahi dia buelta, eta beste kostatzen ez buelta ematia, baina, bueno, danak goxua geldituko ja. Seguru bai ez. Vale, hau listo, hau gero listo. Da honek itxura honak, eta hau karamelo pixka gelditu zaite hemen. Baina guain pasentzi pixat egi behar dugu. Hau guain nola arbila bere zukua saskatzen ditun, zuku horrekin karamelo guztik eta ondo dezingo dia, eta karamelo dezeite danean, marmelada listo dakau. Ez dugu ingore marmelada bat, kontserba bat iteko dala, ehundoko azukre mordokin da, ehundoko murriztuta auki berdula ura, baizik eta gaur karamelo eta dezeiten dianean, hor gainen jarriko dio, eta listo. Vale, hauek listo azkau. Bueno, eta udane, epe laburrian oguantxe eskuartian zerrekin zabiltza? Jo, betu ni julazte Fuenlabrada, dan eskaini dibe, 5 pixu, ez 4 pixuko pareta bat, eta antxein berdet murala. Así que, bueno, ara junberkot, pare bat azte hola, eta... No haino alko zenunin, a ber, esate hon bai zuen. Nere topie... Zure bertimoan zako 5 tope. Nere ustez 5 tondo da. Bai, de hecho gaina honek eskaini zin beste mural bat, da zauzken 8 hola, eta ikusi nintzen oso larri. Así que, bueno. Eta sufritzen ibiltzeko ez hau, ez da? Disfrutaure egin berda, ez? Dudi gabe. Bai. Ezin da erdit jain dage, erdit jakora iota beste postakin igual, ez? Larri biltzeko hango zen, hobeto ez. Así que nik uste torrekin nahikue. Eta adibidez, zukalde honetan izango banizun, a ber, udane, margotu pixketa bat, zenun eta zer harrapatuko zendun, da zeingo zendun. Neko betik ustet, así que ez dakinik. Igual txokortan hola, pareta hortan, da zer, ez dakit. Igual segura pexe o erretrato de arba te arragaldiko zan. Oto erauko zan, Bai, ez? Hor dago bat, betu, hor dago bat. Beste aldian, bai. Eta hemendik kanpo ateata, zele gutan gustatuko izan margotzia? A ber, leku asko daude, jongo nitzekena, baina igual Nueva York baten pintauko nun. Bai? Bai, pintauko nuke, ez dakit. Eta New York baten, hain handia da, norei esatea, Europan margotzia bezala esatea da. Ja, hori geixea. New Yorkeko torre baten handian, angoigoian ez. Ez, tamainoko izen da xela. Bueno, igual, ordureko ja nere bildurrosek enduko jude da euskalo, igual isoko naiz, Genik jendik uste torre, ez dakit, kriton raskaziloz eta isotzen da, ezke harri jute gelditzen naiz, Zajerau eda jendi noaino isotzean, Bai, eta jendia, trapezistan egitea orgora. Bai. Bueno, baseo ze xumeo, ez dakit, zubi berezin bat, edo ez dakit. Ez dakit, pentsain berko nuke. Zautzen guandik ez dezu margotuk eta jan esan dezun bezala, eta guantxe pentsatzen egon naiz. Zarautzen bauket proiektu bat. Bai? Bai.
Jubilauen elkarti uste dela, gaina, Vale. txoko hori, o taberni, o ez dakit zer da, bueno. Zarren egoitza, nun nik Zarren nago. egoitza ez, jubilauena uste dela. Ez que ni ez naiz bertaju, baino, bueno, erretatotik ida batzuk barejatzen nahi, naiz. Vale. Baina, bueno, laste jongo naizela zarautzea, ere? Vale. Así que, Atentu ongo zure gea, txinan, atentu ba? ongo gea. Bai. Ona. Bueno, hemen ikusi zue, indeula gaurko opiltxua, egin deu marmelada ikusi ze, arra geldituan, Eo zer gauzai botatzeko, Ia salgo gaztan gainean jartzeko, arra. Eta ingo deuna da, horrei berde pixka falta zailo, ez da? Kolore pixka tarteko. Nik bai. Bueno, bau jarriko dio, azenengo ikutu emateko, eta hor dakau, gaurko pastela elkarrekin indeuna, mila esker hemen izateagatik, eta jarraitu kalia goxatzen, gaur errakiten, da... Zuke bai, hola, Eta garrantzitsuena zu goxatzen. Bueno, lagunak, gaur ostirala da, eta asteburuan ondo pasa, eta ez pasa. Aio, astelen arte.